Teknologiak bilakaera esponentziala izan deu azken urteotan. 5G teknologiatik hasi eta adimen artifizialera lehen imaginatu bez gendu zen aurrerapenak ikusten eta bizitzen ari gara. Gure artean komunikatzeko era eta teknologia erabiltzeko modua ere aldatu egin da erabat. Nik esango nuke euskaldunok jakin izan dugula gure hizkuntza egokitzen, gure hizkuntza eguneratzen, etengabe etorri diren dema eta erronka handien aurrean. Orain beste bat dator, espalditik ari da gure artean, eta da hizkuntzaren teknologiena. Eta horri aurre egiteko sinergia behar dira. Euskararen munduan ari garen honen aldetik batasuna eta batasunarekin batera elkarrekiko lana. Testuinguru honetan ezin dugu albo batera utzi euskaldunon identitatietan funtsezko elementue, gure hizkuntzie, euskerie. Ezinbestekoa da euskerie teknologia berrietara integratzea, errealitate berri honetara egokitzeko. Nik uste proiektu guztiz estrategikoa dela, ez da? Guk daukeun altxorretako bat euskera da, herri bezala. Geroz eta digitalizatuagoa den mundu honetan, ekarpen nabarmena izango da euskararen erabilera eta presentzia handitzeko. Gainera, ekosistema digital sendo bat sustatzeko balioko duela uste dut, sektore publiko eta enpresa pribatuen arteko elkarlan horretan digitalizazio euskaldun baten alde egin ahal izateko. Beste hizkuntzak bere bidea egiten nahi dira, euskara hizkuntza txiki bezala bide hortan atzea ezin du gehitu, eta saiatu behar duguna da gure aldetik aldan baliabide gehiena jartzen eta ezagutza gehiena jartzen altxorra hau salbatzeko. Euskara eta adimen artifiziala elkartuz, emaitzak ere desberdinak izango dira. Eta hiztunak berak ere ikusiko du bere burua beste ikuspegi batetik. Horren bitartez, sortu ahal izango dituelako hainbat testu, hainbat errealitate, hainbat ahoskera eta ahos moduak orain arte ezinezkoak zirenak eta orain posible izango direnak. Euskararen eta berrikuntzaren aldeko dugun apustu eta konpromiso hori bistaratzeko modu bat bezala ikusten du nik. Treben, hizkuntza teknologiatan lan egiten dugunez, guk uste dugu asko gehitu dezakela gure eguneroko lan honetan, ez? Datuak behar ditugu tresna eta teknologi berria garatzeko, eta nik uste guretzat oso lagungarria izan daitekeela. Kutxabankentzat oso proiektu interesgarria iruditzen zait. Gure denean dago eta beti egongo da euskararen babesa eta euskararen bultzatzea. Eta uste dut hor oso positiboa izango da proiektu hau eta oso eroso sentitzen gara proiektu honetan. Euskaltel Fundazioaren helburuetako bat telekomunikazioaren arloan euskal kulturaren aurrerapenean laguntzea da. Lankidetza hau oso naturala ikusten dugu. Euskara teknologia berrietan integratzea funtsezkoa dela sinesten dugulako. Nik uste logikalaini aportatuko diona izango dela bueltan jaso behar duna, enpresa bezala, ez da? Azken batean edukin guzti horiek eta korpus hori erabilgarri izango dugu, gure teknologia, gure edukinak, gure rekursoak aberasteko. Eta hori ere guztiz, importante izangoa da enpresa enfoke hortatik hartuta.